Inar Agirrezabal dugu gurekin, Inar arkitektoa da eta UEUko kidea baita ere. Lurraldea eta hizkuntzan aditua da, eta arkitekturak gizartean eta ingurumenean duen eraginarekin kezkatuta egiten du lan eta esparru horretan ibiltzen da. Gaurkoan turismo eta turista jasangarriez hitz egingo digu Inar Agirrezabalek. Kaixo, arratsaldeon. Naiz ez turismo aritu, ez katedratiko, aritu pixkat bai, ez? Orduan, eskatu ziaten nire ikuspegia botatzeko, eta indiet, irudi bat jarri gutxo gora bera hausnarketa batzui, ez? Eta gero ea lortzen deun, zuek laguntzaia zuen, danon artean lortzen deun, proposamen bat edo borobiltzea guztion artean, ez? Egia da, turismoa sistematikoki ikertzen hasi zala 80ko hamarkadan, edo, zerbait nahiko berria bezala da. Eta orduan, turismoak eta euskerak daukan harremanan ikerketa sakon gehiegi edo ez dut identifikatu nik, ez? Eta horren adirazgarri Neroni hemen egotea, ez? Akaso. Orduan, ikusiet, izlaritako gehienak edo turismoakin lotuta zaudetela, asko negozioak, turismo teknikariak, zuen egunerokotasuna badala turismo hori, ez? Eta, ni saiatuko naiz nire ikuspegitik oreka puntu bat bilatzen, ez? Jasangarritasuna hitza aipatu da, nire hitzaldiaren izenburu gizan, moda gehiago edo indar gehiago dauka resilientzia bezalako hitzak edola, baina askotan eduki sustuta dauden hitzak baino ez dira, ez? Orduan, banator, hausnarketa konpartitzea. Azkenean, turismoaren prozesu kulturalak eta historikoak, lehen bazeukaten gutxora era iraganarekin edo historiarekin lotura pixkat, ez? Baina guain hori bereizten nahi da eta gehiago dira berariaz horretara sortutako atrakzio turistikoak, ez? Esan dezakegu turismoa sakoneko indarra edo galtzen nahi dela jatorrian zeukan indar hori, salerosketako elementu bezala indarra ematen zaion neurrian, ez? Gero eta zailtasun handiagoa bezala dago zer dan benetako esperientzia bat edo zer dan bandejan salgai jarri diguten esperientzia bat, denbora pasarako leku garaikide bat edo hori. Legia, autentikoaren eta eszenifikatuaren artean, gero eta gora bera gehiago eta muga gero eta lausoagoa dagoela, ez? Orduan, turismoa neurri baten, da turisten, enpresarian eta proiektu horiek egiten dituzten jendearen sorkuntza bada, ez? Adarra askotako zuhaitza, eta goizean ere usteet jardun dezuela luzez, eta ikusi dituzuela, identifikatu dituzuela, tirabira eta begirada bat edo beste hartu, turismoataz argazki guztiz desberdina indezakegu, ez? Garai hontan, esan daiteke turismoa lekuak eta gaiak homogenizatzen nahi dela, ez? Globalizazioa beste esparru guztietan hori egiten nahi dan moduan, turismoan ere gauza bera gertatzen nahi da, ez? Eta guk jarraitzen dugu desberdin izan nahian, ez? Mundu geota globalizatu hontan. Horretarako, esperientziak zatikatzen ditu eta nolabait gauza bihurtzen ditu edo gaztelaniaz kosifikatu esaten dana, ez? Zerbaitetikan salgai bat edo sortuaz. Egia da ere azkenean, oain masan mugitzen gala munduan zehar, horrek jasangarritasunakin ere lotura handia dauka, eta aukera horrek nolabait turismoa eta klase arteko desoreken lehen argiagoa zan, eta oain ez da hain argia, baina oaindik esan dezakegu klasea eta turismoa ez duki lotuta dagoela, ez? Gauzei neurria ematen saiatuko naiz eta azte naiz irudiak pasatzen, ez? Jarri ditut Orioko plano baten gainean 2016an segarren inkesta soziolinguistikoaren arabera munduan zeuden 751.000 eta 500 euskaldunak, hori da, etzanda.
hause okupatzen dugu. Metro 75 pertsonak, metro 5 zabaleran lurrean etzan da jarrita, horioko mapa gatean hause okupatzen dugu, ez? Eta, salto bat aurrera goiten badeu, eta irudi hontan, ez? Guani Donostia ez da geri, eta behitu ze txikia garen, ez? Hortik abiatu nahiko nuke, ez? Munduan kokatzeko, eta jo naiteke Gipuzkoako mapa batea, eta, agian zerbait gorrian abarituko dugu. Euskal Herriko mapan ezer gutxi, eta mundua erakutsiko manizueke, ez gara deus, ez? 2017an notizia bat, 3.588.000 turista sartu dira Euskal Autonomi Erkidegoan. Okupatzen dute irudi honek halako 5. Eta, zan nolabait gora zijola, 2016an baino datu hobeak zeuden. Eta Gasteiztik, gobernutik esan zuten, ez dagoela saturazio turistikoaren pertzepziorik, 2016ko ekainaren 28ko notizia bada, azkenean, turismoaren karga gaitasunari buruzko azterlan bat, ez dakit oso ondo ze parametrotan neurtzen dian olako gauzak, ez? Agian, estolderia zareak zenbat karga jasan dezakeen, edo, ez dakit, lotarako zenbat leku dauden, ez dakit, ez? Hain, iruditu zait, leku askotatik heldu daiteken gauza badala, ez? Azkenean, pertzepzioa zari gara, eta pertzepzioa, oso pertsona da neurri batean, ez? Turismoa, nire turista izan naiz, eta naiz. Eta, egia, nik uste, Marrukozen egondan edonork esan dezakela irudiko eskerreko sentsazio hori izan dula. Ez? Eta nik zarautzen ikusten duten turista horrek izango aldu sentsazio bera. Iparraldetik dator ura ere, ez? Notizia batzuk eta behituta, adierazpen batzuk behituta, garrantzia asko ematen zaio figura honi. Hainbeste milioi euro etorri dira urten turismoari esker, hainbeste. Ez, orduan, nik uste badakau sentsazio bat turismoa hoixe dala, ez? Gure herrira bisitan datorren euro ibiltari bat. Baina batzutan egoztuiten zaigu euro ibiltari horrek irudiak agertzen du bezala kaka iten dula, ez? Alegia. Eragin badaukala ingurunean, eta eragin badauka azpiegituretan, eragin badauka baliabidetan, eragin badauka biztanletan, eragina dauka bertako kulturan, eta noski baita bertako hizkuntzan ere, ez? Eta, eragin hori ez dago guztiz neurtua, eta, aldagai asko dazkau hortaz jarduteko, ez? Egia da, ez? Oain, hasi gehala, eskuineko irudi hortaz hitz egiten. Oain arte diskursoa beti eskarrekoan jundia, baina oain, notizia, nire ustez ona da, azkenean, Gipuzkoan hitz egiten hasi da tasa turistiko jarri beharko deula, ez? Azkenean, ez tegulako zertan eragin hori bertako herritarrok bakarrik ordaindu, ez? Datorrenak ere ordaindu beharko lituk. Eta, azkenean, euro puxka bat gehiago geldituko daute da gurean, ez? Azkenean, turismoa, ez, lehen aipatu den bezala, goikoen edo iparraldetik bera behiratutakoen asmakuntza bada jatorrian ere, ez? Gu izan ginean, gu nire sartuta iparralde hortan, ez? Aurriei, ez, herrialde gutxiago garatuetan ere izena jarri geninak, eta haiek bisitatu eta esplotatu eta horiek etinak, ez? Orduan, tirabira hortan kokatzen da turismoa ere, ez? Lehen ere ustet luzez, ez, baina zarautzez hitzein dezuela, eta pixkatean hortik jarretuko dut, nire hangoa naizelako, ez? Horrik ikusten duzuen, itxasoa, ondartza eta gola edo eremu berdearen artean dagoen zerrenda txiki hori Zarauzko biotopo babestuaren eremu bat da, ez? 10 metro zabal ez du eukiko, eta, luzean bai 600 metro, edo ez dakit, bat zuzendu nahi bana. Baina, ekosistema bat da hori. Zuek pentsatzen duzu bizira dezakela ekosistema horrek zerrenda fin eta luze hortan. Ez? Hori da pixkat
askotan gauza babesteagoaz, baino hor mugatzen ditugu, ez? Bizitzen usteko nahiko arnaz bal dauka zerrenda horrek, ez? Egia da, bueno, gero belase bat daukala, baino azkenen dunaren funtzionamendurako frenoa da, ez? Hor da pixkat duda hortan, ez? Eta gainera urtean behin edo 2 urtean behin itxasoa etortzen da eta 10 metrotik 2 eraman iten ditu, ez? Pentsa zer biziraupen indar behar duen eremu horrek, ez? Argazki gogor bat, da giza zoologiko bada. 1908ko azaroaren 15ean, Belgikako Leopoldo erregeak, beretzat izan zuen Kongo, Belgika herrialdeari utzi zion. Eta, Europa kolonialaren argazki bat, ez? Belgikan gizakien zoologikoak itera iritsi zian, ez? Badaukagu, nolabait babesteko beharra, mugatzeko beharra, gustate zaigu desberdintasun hori, eta mugaraino eramaten baditugu ideia batzuk, horrelako irudiak agertzen zaizkit niri, zer pentsa ematen dutenak. 1958ko argazki bada, ez da hain gauza urruna. Eta, bagatoz, 21. mendera, eta, termino bat, iparraldetik indarra hartzen nahi dan Suediako termino bada, ez? Egan egiteari lotxa diote, suediar gerota gehiagok. Dakizuen bezala, hegazkina erabiltzea trena edo beste garraio moduak ibiltzea alderauta, inpaktu handiagoa du ingurunean, kontsumoak asko saltuagoa dira, tendan CO2 eragina asko saltuagoa da, eta termino sortu dute egan egiteari lotxa. Eta gero eta jende gehiago animatzen nahi da saltsa honetan eta dinamika honetan, eta hildo beretikan, azkenean lortu dute bai aviazioaren industria nolabait kezkatzea herrialde hartan, eta hildo beretik, taskrit edo trenez ibiltzearen arrotasuna bezalako terminoa sortu dute, eta smegflefa edo eskutuan egan egiten duen jendea, ez? Lehen, argazkia bateatzen genituen Seychelletan, eta guain joaten gara, baino ez dugu publikatzen gure sare sozialetan, ez? Hori, hausnarketarako ideia dira, gero saiatu naiz danak josten. Eta, hemen, liburuen azalakin ator oso lan interesgarriak iruditzen zaizkit, turismoak eta jenden junetorriak dauzkan eraginak, puntu asko ikutzen dituztelako, ez? Bai, agertzen dira honekin turismoaren azken joerak nola baita esateko, ez? Idazleak atzerritara dira, batak Paristik idazten du besteak Berlinetik, eta egia da, hiria handiak dira eta askotan kosta itezaigu edo, ezin identifika gaitezke zuzenean, ez? Baina Parisen edo Bartzelonan edo eta Berlinen ematen nahi dian prozesu asko, hemen ere geota gertuago aigea nozitzen, ez? Orduan, izan like nolabait bide bat aurrekusten digutela edo arretaguneak sortzen dizkigutela hausnarketa hauek, ez? Airbnb, nik uste danok ezagutzen dezuela, eta azkenean, epela aurreko alokairuen mozkin hobeak lortzeko aukera eskaintzen du, eta ondorioz, epe luzeko alokairuak gutxitu, eta horiek garestitzea dauka ondorio nagusitako bat, ez? Eta hiri asko hau mugatu nahian dabiltza, ez? Honek ekartzen du, gero, tokiko jendea lekuz aldatzea, alokairu eitara iriste ez talako, eta aipatu behar da, eta hasiera batean sare bat bezala sortu zen arren, gaur egun eskaintza gehienak etxe bat baino gehiago dituzten etxe jabeenak direla, ez? Horre daukan eraginakin. Eta tartean operatzailea handi batzuk ageri diria etxe desberdinak alokatzen, ez? Honen guztiaren ondorioz, auzoko sareak desegiten doaz eta tokiko dendak isten. Paristar batek idatzitako liburua izan arren, gu ez gabiltza urruti, ez? Donostiko Aldezarran iaz egontzan gorabera desente gai honekin, eta bestalde aurtengo notizia izan da urrikoa, 2008ko helmuga joeretako bigarrengo pustuan mundu mailan bilu ageridera Airbnb-ren begietan, ez?
azkenean, bertako jendea mugiaraziko duen, eta bertako kultura astindu araziko duen fenomeno gixan, ez? Eta beste, gentrifikazioari behiratuta, ikusten da, turista klasiko ez gain, da, turista mota ezberdin berriak bezala ageri diala, ez? Batetik dago, klase kontsumitzaile kosmopolita, hiriak maizago bisitatzeko joera daukana, eta bere poltsikoak ustutzen dituena esperientzia autentikoen bila. Gero badaude ere, hiriaren behin-behineko erabiltzaileak, ikasleak, bestea beste, eta gero badago egunerokotasunaren turistifikazio bat. Erdi mailako eta goi mailako biztanleak, behaien hirietan ja turista bezala moitzen hasita daude, ez? Eta adibidez, beste auzo batzutara doaz bisitan, eta hango denda komertzia bertako sareak desegin iten dituzte ere bai, eta naiz eta hiri berdinekoak izan, auzo horietan ematen etzian joerak eta bultzatzen nahi dira periferiako auzoetan, ez? Eta periferiako auzo bezala, periferiako herrietan ere antzeko gauza gertatzen dira. Eta, nik uste, liburu hauek identifikatzen dutena ez da arduragabekeria soil bat, ez? Olako jardunek, jende multzoak mugiarazten dituzte, asko konstienteki, batez ere gentrifikazioari lotutako prozesutan, eta orduan honek zalantzari gabe esango nuke eraginak ditula, euskeran, naiz eta guztiz identifikauta ez dauden, ez? Bale, Zarauzko beste bi argazkekin ator. Zarauztar desente zabete, eta dardara eta dana ingoet igual, baina goikoa Zarauzko eraikuntza enpresa batek bidalitako iragarki bada. Oso osorik dago. Olaxe banatuzun Zarauzko etxe guztietan. Zein nahi du edo, zein da mezu honen hartzailea? Euskalduna alda. Zer eragin dauka, ez? Herri baten dituen garaje guztiak erdaldunei saldun nahi izateak, edo bintzat erdaldunak jomugan ipintzeak, ez? Hori da goikoa, eta bekoa da Zarauzko Malekoiko bukaeran dagoen argazki bat. Nolabait herrigunetik eta jarduera ekonomikotik pixkat aparte dago, eta bertan kokatu dute etxeak Zarauzko etorkizunean etxeak itea joan imobiliaria baten, edo ez dakit imobiliaria dan, edo izango niko, etxe salmentak bilatzen dituen denda bat jarri dute hor, denda bat edo bulego bat. Justu jarduera komertziala ez dagoen leku batean, baino Malekoitik primeran ikusten den leku batean. Azkenengo azterketa kale neurketak entzianean, justu Malekoia da Zarautzen euskera kale erabileran balio bajunak ematen ditun eremua, ez? Zein herritarren bila aldijoa etxeak saldu nahi ditun hori, ez? Horrek zer eragin eduki dezake euskeran. Hau izan leike Euskal Herriko turismorako argazki interesgarri bat, ez? Eta nik uste joera dago bisitari gero eta gehiagoren bila abiatzeana, baina zenbait eta bisitari gehiago izan, bisita horren kalitatea murriztuz doa. Nire gertatzen zaite, nahiago dut Lubrea goizeko 8 jun eta Jokonda ikusi 1000 argazkilaren atzetik ikusi baino, ez? Eta pentsatzen dut, hona datorrenak ere, kalitate hori nahi dula, merezi dula, eta aldan neurrian eman behar zaiola. Nahiz eta guain ematen du erregulatzea zaila dela, eta ekonomiarentzako txarra dela, eta holako gauzak, ez? Baina, hasi beharko ginukela iruditze zait, ez? 2011an Iñaki Petxarromanek idatzizun Lurra zorua bailitzan liburu interesgarri eta politx bat, ez? Eta, izenburua beak asko esaten du, ez? Azkenen, hemen inguru hontan zorua egon badago, baina lurra gero eta gutxi, ez? Eta gero eta eskaxagoa da. Adibidez, Frantzian 4,7 artifiziala baldin bada, Espainian 2,1, eta Hego Euskal Herrian hortik gora gaude, 5 gora. Porlanaren erabilera Euskal Autonomia Erkidegoan 1187 kilo baldin badazan, Europako batasunaren
bataz bestekoa erdia baino gutxiago da. Eta guk jende gehiagoren bila gabiltza, ez? Horrek eskatzen duen hormigoi gehiago horrekin kontuak izan gabe neurri batean, ez? Bale, hori guain, atxeren txiki bezala ariketa bat planteatuko izuet, mugikorrak eskoan aldituzue. Jakin zelatatuta zaudetela, Guain, zaiatuko naiz pixka turismoa eta arnazguneak josten, ez? Agian soberan itzengo eta arnazgunea zer dan esanaz, ez? Baina, bueno, 1991an Joshua Fishmanek aipatu zuen lehenengo aldiz, ez? Arnazgunaren garrantzia hizkuntza baten biziraupenerako eta bizi berritzeko, ez? Kalkuluak inda, urte deixente, ez? Ia badia 30 urte, ez? Hau aipatu zala, eta guendik behar beste heldu ez diogula. Baina, bueno, arnaza gara bezalako prozesuak martxan jartzen nahi dira, eta ikusiko dugu ze emaitza daukaten, ez? Orduan, arrek argi izan zuen arnazgune horiek zaintzea estrategikoa dela. Teorian, bueno, euskararen ezagutza eta erabilera 180 inguru dauden herriak bezala edo eremuak aipatzen dira arnazgune gixan, eta bueno, lurgune euskalduna terminoaren barrenean, bueno, euskara gaitasunaren indizea 170 kokatu zen, ez? Eta, bueno, orduan, zentzu hortan nik ariketa aritmetiko simple bat planteatu dut. Jarretuko dut zarautzekin, baina, bueno, bai. Gertutasunagatik eta datuak biltzeko errextasunak atelako, ez? 2016ko datuak dira, lehen ueman datu bazetik hartuta, ez? Azkenean, euskararen gaitasun indizea zarautzen 16an 179koa zen, eta biztanleria osoa 23.000, bueno, ikusten nahi zate datuak, ez? Eta kalkulo bat indet, ez? Zer pasa behar du egun batean edo, 170ra jaisteko biztanleen ez barkatu, 170ra jaisteko euskararen gaitasun indizea herri hortan, ez? Matematikak eginda, 3.100 lagun baldin baitugu zarautzen, arnazgune izateari usten diogu egun hortan. Badakit, aldagai asko da euskalda, herritik juten dan jendea, etortzen dana batzuk euskaldun izatea edo ez. Baina, bueno, hau simple eginda, emaitza niko argia da, ez? Triatloian, 3.243 dortxal saldu zian, ez? Baita ere hor, badago zati bat euskalduna dana, baita herrikoa ere, baina, bueno, badago ere bai jendea kanpoti datorrena 2 edo 3 lagunekin triatloia itea, ez? Da hori, zenbakia jartzeagatik, ez? Eta orduan, zarautz arnazgune bada, ez dakit nik, ez dut sakon irakurri Fishmanen lana, baina pentsatzen dut, beak aipatzen zula, 170 edo 80 edo horritzen dezakegu, hori urte osoko datu bezala aipatuko zula, eta 24 ordutan, ez? Ez dut uste, salbuespenak egon daitezkenik hortan, ez? Baita hori, bueno, nik zarauzko ariketa indet, baina, bueno, getaiko ariketa, sumoniakoa, lekeitiokoa, bakiokoa, bastangoa, nik uste errex indaitezken ariketa dira, ez? Ikusteko, eta ni nahi zauzartzen zenbakia jartzea, baina lehen beti esan izan da, udaran iruko iztuiten dela, adibidez, zarauzko biztanleria, ez? Horrek zezan nahi du, nun gaude, 70an gaude edo berago gaude, ez? Eta hemen, bueno, jarretzen de, arnazgunean defensa hortan, gure zarauzko lehen peoien lerroan zer aurkitzen dan. Ez dut azterketa sakonegi batin, baina ikusteitu zuen izen horiek dira zarautzen turismoari lotuta azkenengo urtetan sortu dian nolabait negozio edo jarduera berrien izenak. Claro, aukeratu inditute bai, ez? Baina, bueno, surfaren munduari lotuta eta antzeko jardueretan erabiltzen dian izenak, ez? Orduan, herrira datorrenak hau da ikusten duna.
Eta balin ere agian gauza bera ikusiko luke, ez? Eta gu, esaten dugu, arnazgune batean gaudela, ez? Eta beko irudian identifikatu ditut, hori Malekoiko edo lehenengo peoi lerro hortako hosteleritza, tabernak, edo Malekoira lan iten duten, Hondartzari beira lan iten duten tabernak, identifikatu ditut, eta naiz jun inkesta zehatz bat itea, baina 12tik 3 kasu ingo liateke euskeraz. Beste guztietan, ia ziur nago, eta indezakegu azterketan nahi baizue, lehenengo hitza gaztelaniaz izango litzatekela, eta euskaldunen bat topatzea ere kosta ingo litzaidekela, ez? Eta jende askok, Zarauzko kasuan iten duna da, Hondartza honetara etorri, ez? Eta hori da, herriaren lehenengo lerro hortan ikusten duna, ez? Eta gero, programazioaz bi hitz, baina, zalantzaz bezala, Azkenean, bai baukagu programazioan ematen da astero herrikirol jarduera bat, baina ez dakitze puntura arte ezote daukan neurri batean lehen erakutsi dizuetan Belgikako Kongoko argazki horren itxura gehiago benetan zerbait errealarena baino. Eta gero, beko argazkia da Madrideko musika talde bat iaz zarautzen egontzana, ez? Eta nik uste italiar bat Belgikara oporreta dijoanean, ez dut uste jatetxe italiar batera joten danik, ez? Ze esperientzia ezkeni behar dizkiogu, Nola batzateko konfesioak egin behar zaizkie eta bai, edo bagoaz benetan erakustea zer garen, ez? Eta ez daukat harri erantzuna, orduan hor botatzitut, datozen moduan. Bai, eta lehen, egan egiteari lotxa agertu duten bezala, inoiz izan aldezue, zuek juntzatelako herrialde batetara, bertako kultura edo hizkuntzaren gainetik zuena inposatzearen lotxa. Eta hemen nozitu aldezu olakoik. Ez, agian, irutze dut sentimendu bat izan daitekela, aberazgarria izan litekena, ez? Marrokozen frantxez ezin behar diot, arabiar bati, edo bere bati. Eta indiara balimanoa ingeles ezin behar diot. Eta behitu ze izan dan Bretainia handia indiarentzat, ez? Eta hori, euskerarentzako kalitatezko turistan bila nabil. Eta kostatzen nahi zait, baina kasualidadea bat topatu nun Zarauzko liburutegian. Hau, Matilde Van Neiz, Euskal Herrira egindako bere bidaiaren oroitzapenak idatzi zituen. Souvenir d'un voyage dans le Pays Basque. 1876an post-romantizismo garaian baina romantizismo pixkat ondo dator. Bere bikotea William Jan Van Eyck hizkuntzalari holandarra zen. Eta, Euskal Herria etortzen zion, eta artean Zarautza ere bai, ez? Interesgarria irutze zait euskerarentzako kalitatezko turisten bila gabiltzan hontan, hauentzat euskal hizkuntza izan zen beraien bidaiaren helburua. Holako zenbat lortuko genituzke gaur egun. Eta gero, kontatzen duena, nik ez dut bizi izan, baina nire etxean bizi izan duten errealitate bat. Euskal Herritik bueltan doanak, irakurtzea nahi dago ezue? Ikuste alda, bai. Ez dakit, Euskal Herritik etxera bueltatzen denak horren berri eramate aldo. Bukatzeko, Europako eremu urriko hizkuntzen zerrenda, Wikipedian arabera. 10 milioi hiztunetik gora. Batzuk galtzeko arriskuan, beste batzuk arrisko handiagoan oraindik, eta beste batzuk bizirik, ez? Nik uste, euskerarentzat kalitatezko turistak hauen artean topatu ditzakegula. Bai, Wikipedian sartu eta agertuko ja, Da ikustea gure egoeran jende desente dagoela, ez? Europan eta munduan gehiago arekatzen badeu,
are gehiago, ez? Orduan, iruditzen zait interesatzea egula hauekin harremanak itea, bueno, bai haien esperientziak ezagutzeko, bai gurera ekartzeko, gure errealitatekiko sensible edo sentibera dan jendea, ez? Gaur egun, azkenean, desregulazio garai hontan ematen du merkatua berez erregulatuko dela, ez? Eta ikusten dut sarean ditugun aukera edo eskaintza ezberdinak, modu bat edo bestea oporrak antolatzeko, lotarako leku bat edo beste lortzeko eta hartu emanak lortzeko, ez? Bitan jarri nahiko nuke begira da, eta hor da, warm showers da bat, soilik bizikletan aritzen den jendearen komunitatea da, eta modu egiten dute behaien artean oporrak antolatzeko, dutxa bat eskaintzeko, edo baita gauak, bisitaldiak, eta baita ere elkarrekin bizikleta bueltak iteko ere bai, ez? Daukate, behaien artean amankomuneko puntu bat, eta horri helduta komunitate oso bat dago sarean, bidaiatzen duna eta turismo iten duna. Bigarrena, pasporta serbo webgune hori esperantoan aritzeko munduan zehar elkartzen den jendea biltzen du. Egia da, tokiko hizkuntz, eremurriko hizkuntzetan aritzea ez ditzatekela insinplea, porque aman komuneko hizkuntza bat espaiteko, ez? Dugu hizkuntzaren egoera bat aman komunekoa, baina, badaude aukerak eta bideak, heldulekuak, euskerantzako interesgarria izan leiken turismo moduak eta bideak sustatzeko eta abian jartzeko, ez? Hoi da nire hausnarketatako bat. Hala ere, ez duena balio da, hau eranztea lehendik ere daukagun turismo eskaintza guztiari, ez? Nor egon galitzateke prest, oeak usteko olako prozesu bati, ez? Eta, joera dakau, askotan olako egoren aurrean neurri paliatiboak hartzea, eta, nire sentsazioa da azkenean neurri paliatiboak hortzen moduan eriotza daukatela, ez? Orduan, alegia, hilero Kike Amonarriz gonbidatu dezakegu herriko euskal komunitatea indartzea, baina ondoren fiturrea baldin bagoaz, milaka munduko pertsona gehiago gurera ekartzeko, barne tentsioak sortzen ari gehala, ez? Neurri batean, atxinatarrek zioten lehenengo zuloa iteari utzi behartzaiola, zulotik atera alizateko, ez? Eta hortxe, desoreka hortan kokatzen dut, ez? Hau da, trantsizio hirien irudi bada, eta haiek aipatzen zuten, ez? Amildegitik erortzea goazela, haiek energia, krisia, jomugan jarrita, eta bi aukera zeuden, edo jarraitu trenean martxan eta amildegitik erori, edo garaiz jetxi eta pixkanaka elkarrekin jetxi hortikan, ez? Eta, Rob Hopkins izan zen transizio hirien lehenengotako teorikoa, eta haren esaldi batekin bukatu nahiko nuke, eta hori, harrek dio, gobernuei itxaroten badiegu, beranduegi izango da. Gizabanako gisa jokatzen badugu aldiz, gutxiegi, baina komunitate gisa jokatzen badugu, nahikoa izan daiteke eta garaiz iritsiko gara. Eta honaino, Neria? Nik ez dut gehiagi itzena jantzuna zuen esentelen, oain ustetan entzongo nazuela. Igual, komentaio pare bat, inaharentuzun numero, lehen komento dago izan oso numero saliera izela, eta oso numero que realidade batea ekartzen gaitu ez. Epatu dugu, atea zela datua, 3.800.000 turista etorri zela, lehenko izan esplikatu turista zertzan, eskursionista zertzan, 3.800.000 turista dira, 10.000 pertsona egunian. Euskadin bizi ganen 200 pertsonetik bat. Horri gero, ez da dezakegu hori gehiagidan edo gutxiegidan. Egunian gutxera 10.000 pertsona daudela lotan Euskadin, Euskal Autonomi erkidegoan. Bataz besteko bat gitatik gero ja, debatiblia da,
asko edo gutxi dan. Eta gero beste hausnarketa bat, dengo izan aipatu dugu, gure kultura nolabait transmititzea zaila dan, nortasuna bisitari batzui transmititzea. Indeun komentario hor, herri kirolen antolakuntza hastian behin udan enleikena edo kontzertuen adibide hori. Nik hori igual enfokia ala imarra, ez dituzte gauza horiek bereziki agian bisitari izuzenduko ekintza dianikan. Hau da, zarauztarrek izango dute ere aukera Madrideko talde bat entzuteko, euren herrian. Ez dakit ze kontzertu dan zehazki, ez dakit kontzertu egintzan bisitariei begira, baina nik ulertzen eta guk, inkluso parte zaharren antolatu ditugunean auzoko jaiaketa, ekarri ditugu talde inglesak, talde erdaldunak, eta ez dituzte hor ere gure kontra egeanik. Ez dakit ulertzakit, ez du zergatik bisitari begirako ekitaldi bat, jake bain hasten gehan eztabaida gunea, igual ja aurreatzen gara, eta gero ja jarritzen baian, Ados nago zurekin, nik ezin jakin kontzertu hori antolatu dunak ze asmokin indun, baina nik herrian sentitzen dut pertsepzio bat badagola horrena, Bai, baina eztabaidagarria da, noski, Eta, matematikak, zuk pertsona bakoitzak gau bat indula, zure kalkulotan. Tokatzen dana, herri tokatzen zait ekitaldi hori antolatzea, 181 edo 82 bertakoa da, ikusleen 181. Estadistikak egiten ditugu eta zergatik bi hizkuntzetan laburpen bat egiten da gazteleraz, 120 horrek ulertzeko zertan nahi dian, besterik gabe. Baina euskara presente dago, noski, bertakoei zuzendutako ekitaldi bat dalako. Zeuze artifiziala sortzen dugunean, desbirtuatzen da gure kultura eta uste dut bihurtzen deula, gure helmuga bihurtzen deula parke tematiko. Eta hori ez dugu nahi. Baina, uste dut aipamen horiek gazteleraz adibidez, beharrezkoa diala, jendeak ulertzeko zertan ari garen. Euskara utzian egiten bali maituzu emanaldi horiek, jendeak ez du ulertuko, kanpokoek ez dute ulertuko, zertan ari dian, kirol horiek nondik handatu zen, eta, zein dan, zergatik erakutsi nahi ditugun, ez? Bai, nik, hori da, nik artifizializazioa mugan. Bakoitzan... Bai, praktika honak jarri berdia... Gu arro gaude gure kultura erakusteaz eta nahi deu bestiak ulertzia gure kultura. Frantzesei berdintzaile igual. Hizkuntza globalizatua. Igual, elkarri mikrofona pasiko ez da, baina, ez da komplejua. Euskaraz egiten ditugu ekitaldiak. Inglesez, bisitarien portzentaia kontuan hartzen dugulako. Eta atzerritarrak, Zarautza, 120 katalana da. Baita ere. Baita ere. Barkatu, bai. Ez landetan, hemen txebertan, euskaldun pila hiltzean. Atoatzituzte herritan udan olako espektakulat rekortadore eta alako zeakin. Frantxez eutxez. Naiz daua, kasteleniaz takien, jendez josita hon, euskera zakin jende josita. Berdintzaile, Frantzian, Oksitaniano, Gaskoniano, Akitanien daude. Eta hango hizkuntza zitute. I punto pelota. Zatik euskaldunak izan dugu bestea baino gutxiago. Ez que nik uste toa mentalidade kontu badaola.
Eta, pantatu behar bat, danak ulertzeko mugukoa da, igual katalanez, inglesez o frantzesez zenpa, ez dut, zati gaztelaniaz. Han atzean beste galdera bat zegoen. Bai. Jo, ni apur bat harritzuten hau gaurko egunean, emoten dau turismoa dala demonio bat, olan, adarrakaz eta atrapaingo gaitzula, eta ez dakit nik apur bat, nik ez dakit zuok hemen entzuten zauzinok, hemen gauz turismo teknikari pilo bat, eta egunero gauz turistakaz biharreiten, eta gauze termino batzuk bai eskatuten dut ponentei, mesedez, informazioa emoten dozu jenean, emon ondo. Ze, klaro, hauntzu momentuan esan zuena 10.000 turista dauzela egunero loitzen Euskal Herrizen egizantu da. Horreku da bezan, 10.000 lagun sartuten baduzen Kontxako baian, sartuten dira, zema pertsona torten dira ondartzara Kontxako badian. Kontxako egun baten egualdi hona dagoenean. Ba, hori da, pasaten dana, Euskadi osoan. Eta hori da turista kopuru edako guna. Osea, que, mesedez, ez begiratu hau aktibidadea, ato kontu, okingo dugula inbazio bat. Zezke ez da egize. Eta orduen, eingo badago zen konparaketak, erabilda iguzen, mesedez, datuak ondo. Ze, gentrifikazioari buruz hitz egiten egon zaranean, ez dakit ni gentipadak zer da gentrifikazioa. Bai, gentrifikazioa godau esan, gentri edo gizon, osea, dau, burgesia, sobreto ingelesak ziren, osea, da burgesia mailakoa, eta horrek esan dauena da, adibidez, herrizetan, portuetan, arrantzalieri, erosi euren etxeak, eta eurek bertan egin bigarren etxea. Eta hau da praktika bat, hemen adibidez, emondana bizi santu guztizen. Zarautzen, gaur egunean badakogun, hori aulako destino bata, gentri modukoak euskaldunek esan direnak, erositzoiena arrantzalei euren etxiek, eta gaur egunean euren bigarren etxiedako hienak. Gaur egunean badakogun Airbnb-ko kriston buma, da dauzelako etxiek utxik. Bebai, euskaldunok erosi dugulako bigarren etxeak, eta ez dakigulako orain zer egin eurekaz, eta orain ikusten dugu hor negozio bat. Osea, que lehenengoko persona pentsaten hasi behar garanak, zer gauzen eitzen geure bizizegaz eta geure territoizuaz gara euskaldunok. Osea, ze geu gara etxiek, bigarren etxiek sobran dako guzenak. Bale? Eskerrik asko. Nik aipatu, gentrifikazioa prozesu desente komplexuagoa da guain azaldu dezakeguna baino, ez? Eta badauka, hasieran badauka zuk aipatutako prozesu hori, ez? Nola baita erdi mailako klaseak edo, beko klaseen etxebizitza horiek hartzea eta hori berbaloratzea, baina prozesu horrek jarraitzen du, ez? Eta adibide bezala dakau, Espainiako estatuko etxebizitza metro karratu garestiena zarautzen dakau. Eta hor, bultzatzaileetako bat turismoa dela ezingo genuke ukatu. Eta horrek herriko gazteengan ze eragin daukan, eta herriko kulturarengan ze eragin daukan, nik uste, ez daukat datuak zehatzak ez dauzkat, baina ukaezina dela iruditzen zait, ez? Punta bezala.